Kaixo guztioi, hau da, jolasten eta ikasten. Gaur jolastuko dugu eskailera zorgindua. Jolas hau da bi jokalari lauaino. 4 urtetik goraino jolastu ahal duzu. 10 minututik 15 minutura denbola taldatu duzu, gutxi gora bera. Jolasten da dadua botatzen duzu eta ateratzen bada fantasma, fantasmatxoa jarri behar diozu pertsonai bati. Nahi duzuna? Bai, nahi duzuna. Nahi bat dutzu zurea. Baina behar daude denak. Baina jaba daude fantasma daude jarrita, ateratzen bada fantasma, aldatu gai. Aldatu alduzu nahi duzuna, pertsonai batekin nahi duzuna. Bale, orduan ez dakizu non daukazu zurea. Bai. Fijatu behar duzu. Eta beste gauzak gertatzen ze daukazu daduan. Daduan daude zenbakiak eta fantasma. Bale, eta zer egiten duzu zenbakia, sartzen duzunean? Mugitzen duzu eskailerak ateratzen bada 3 eskalera. Eta azkenean etzen duzunean? Esan behar duzu, bu! Eta zurea bada irabazten duena. Eta ez bada zurea, beste pertsona irabazten du. Bai. Aziko. Asi, nekazten naiz. 3. Ez bota. Trikote. Fantasma. Eta non ipiniko duzu. Niri ez. Ez bota. Joder, Baina beste regla bat da ezin duzu altxatu zergatik badaude fantasma eta ikusten baduzu barruan dagoena. Ba, erakutsi guzu nola ikusten da. Ikusten da. Barruan. Ezin duzu altxatu. Bai. Bestela trampa da. Fantasma. Niri... Orduan zuek goratu behar duzuan non dago zurea. Nire ja dago, da idea. Bi. Bat, bi. Seguro? Seguro? Nik daukatzen. Bale, eta oraindik aurrera, Gogoratu. Bat, bi. ipini ondo. Bat. Zu ia kanpoan ipintzen duzu gogoratzeko. Ipini barrurantz. Hori da pizka trampatxo. Fantasma. Ez da trampat. Gogoratzeko ipintzen dut onantz. Bai. Gogora. Noi tokatzen zaio. Zori. Ezin du saltzatu. Gogoroti. 4, bat, bi, 3, 4. Fantasma. Ez. Orainek zazkena. Fantasmatxo. Bete, kambio, nila ez daukat non dago nork. Ze lio. Ni gogoratzen duzeina nirea. Bakarrik. Ez altzatu. Baina zegoen. Zai zegoen Bai, handago. 3. Saioa, ipini barruan. No. Ahí va. Ze txarto. Balitxe.
Nor parra egin du orain. Uste dut ja daude lioa. Mira, que feta zer. Lau. Bat, bi, hiru, lau. Eta bukatzeko behar duzu zenbaki exacto, ara ez? Ez. Ez. Vale. Ez duzu aldatuko lehen agarekin. Baina, sabes, agatik handezu. Ah, ze bera da lehena. Ah, bai, bera da lehena. Como que bera? Bai, dago lio bat eta... Naiz nik lehena. Orain ez. Fantasma. Ja, orain bai. Orain bai, naiz lehena. Bat, bi, hiru, lau. Irabaziko dut. Hiru. Bat, bi, hiru. Orain zu, Sabi. Ez, tokatzen zain niri. Egia da. Fantasma. Nola esaten da? Mamua. Mamua. Hori, no, ez. Ez du balio. Bai, Tokatu da berdina. Hiru bat. Ah, zizara latzeko bazan. Bai. Bera uste zu baiet. Mamua. Bai. Hau da lio bat. Bat, bi, hiru. Bat. Eta hori ez du mugitzu inoiz? Bat, bi. Ez zuri ez. Nik. Ez ezu. Mamua. Aldatu aldu hemen dagoena. Ja, eske, hau da zari. Bat, bi, hiru. Irabazi dut. Gorria, nor da gorria? Aizea. Aiza erabazi du, Mira, Eta nor dago? Zurea! Eske zari denbora guztian aldatzen. Lehenengo, aingerurena gero izea, gero ingeru, gero izea. Baina... Ai! Ara, zu pentsatzen duzu. Zerando! Irabazi du! Ez ari zu mea esker. Ez duzu nik esker! Ez duzu esan bu. Bai, baina bera. Eta zer? Esan bu orain. Bu! Esan dut nik. Eta nik ere bai. Bueno, hau izan da guztia, eman like bat, eta eman kampanitarik. Ez gatxikago de bideoik. Eta ezaztu beti egon jolasten eta ikasten. Agur!